Pixka bat, balorazio orokorrero egiteko, esan behar da, azkenean, udaleko politikariak eta teknikariak prozesu honetan parte hartu behar dutela. Azkenean bere dute informazioa eta giltza gauza askotarako. Eta baita ere esan behar da, Urretxu eta Zumarrako bi herriek zenbait sektoretan elkarlanean aritu behar direla. Azkenen bideak kokapen geografikoegatik eta gauzengatik bi herrien elkarlana ezinbesteko jotzen dugu. Baita ere aipatu Irimo proiektua parte hartze prozesuan barne dagoela eta martxan dagoen prozesua dela eta baita ere auzoak gizarte gaiak ere leku hartu dela. Azkenean langabezia eta etxabizitzaren arazoak hortxe daude. Eta hemendik ere jendea animatu eta jendea sensibilizatzen da pixka bat parte hartzen eta animatu ere sektore ezberdinak egiten diren bileretan eta baita ere martxan jarri den web horrian, uste dut ez dugu aipatu web horriaren helbidea, www.urretxubiziz.com eta utzi zuen mezua, proposamenak edo iritziak.